San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babesten du. Gaurkoako urtero bezala urteroko, bueno, antzeko egitaragua antolatu deu. Goizeko amaiketan eman zaio hasiera, hemen txosnatan amaiketakoakin eta joku batzukin. Esan barra daukau jokutako amabi kuadria nominatuta zeudela, eta amabi hoitatiken, joku batzuk burutu dira, eta sei nominatuk, urren urteko sei izendatu, ja, erabaki dira zeintzuk izan dian. Amabitanoa entxupinazoa, eta gero ia, orduetan bazkaria, lauetan erromeria, eta festa, orokorrean. Minimoa 16 urte da, 16 urtetik gora, egia esan adinguzako jende aukitze deu, 30, 31, 32 urte karteko kebai, gero salto txiki bat egotea, eta 38 eta 40eko kebaita etortzea, kuadria gutxi batzu. Egia da, gu heldukiten goazen einen, jende oso gaztea sartu dala urten, eta etorkizunea behi da, beraiek antolatzen ikasteko baita oso ondo da, jende berria eta odol freskoa esango den. Urten 1000 pertsona elkartuko gara bazkaltzeko, jendetza da, horre antolakuntza lan handi bat suposatzeu, eta egia esan, azkenen jendea gaurko egunan zaio, eta ez da orduan, nik uste urtero giro politia, giro sanoa, ez? Bai. Eta, bai. Azkenen da, modu bat, kuadriak elkartzeko beste urten zehar bestela ezin da, ze, daude eskopetero, daude inauterik eta bar, baina, beti da kuadriaka edo eskopeteron kasun konpainiaka. Tolosako kuadrian eguna da, Tolosako kuadrientzako egun bat, orduan zuzenen, berai zuzenduta dago eta berai engan pentsatu zantolatzen da. Aurtengo gaia da tribuak, okurtu zaigu, edo zein tribu izan daiteke, bai, Amazonasen aurkitu daitezkenak edo tribu urbano batzuk, eta antolatzaiek jantzi gian nahi eta, National Geographic pixka toinarri hartuta Tolosar Geographicetaz. Kamara bat falta zaigu, baina pegatina ikusi dezakezu eta txapela, esploradore txapela. Elkartu gara lehendabizi 9 kuadriakok, eta gero lokaleko jendeak egin juntatu gara azkenen 14 pertsona izan gara. Eta ekarri dugu azkenen, osea lehenengo pikatzeko pixkat, zera empatea eta hola. Eta gero goi askoa. Eta erki, hemen gaude, gustu asko. Kriston giroa, kurtsoa atzo bukatu genuen, eta izorrezko giroa ikuste du. Goizien gatu gara kuadrilla jokuk ikusteko, eta gero txarangakin jungea eta oain hemen gabe. Naiz da goizien egualdi txarrain oain mitzat atari dago eta aproitzatzen saiatuko gara. Kuadriako guztik elkartu gara, mami gara, eta bokaio batzu janditeu, zelen urten, nola da, oi asko eskatu genuen, baina ezan oso ondo atea, ez genuen asko jandaula eta ardu nahorten bokaioa. Baina oida, pixkat erromerikin dantzain, trago pare bat hartu, eta gero uste batuka eta txarrangata daula, eta oikin ibiliko gara txalden, beste poteon jarraituko dugu, eta gero gabe parra. Ba, oso ondo ikuazte, no se, disfrutatzen hemen lagunekin, eta bai. Goizen lagunekin gehatu, txupinoza jungea, gero poteo pixkat, bazkaria bila jungea, eta bai hemen bazkatu dugu. Ahi, ondo, eguna, ondo. Zea, larreatik hartuiteu, menua eta makarroi batzuk, eta galmondi bat. Zieran ez genion garrantzi asko eman, baina talden WhatsAppen bidez da zehose egin berko dut tribua eta ez gaien bat izan da. Jendek ez zuen guendik ez zion kasu egiten eta azkeneko momentuen esan genuen zehose egin berko dut. Lagun batek esan zuen tribunal eta triburon da broma egin ez. Eta bateko esan eta beste txiste jarraitu, esan, justo nik esan nien da. Zeta, ateatzea baitu, hola, inflabelo batzuk eta, jake, bi
bi koskoekin, ez? Ja ke urie da onda, bueno, flotatzeko, ta gero aparte ba triburron txiste horrekin, ez? Bueno, ba guk hasieran beste idea bat eduki genuen, baino azkenen ikusita udaberri guztien igual ditxarra ta izula, ba erabaki genuen itea euskal tribu bat udara arrantzatzen lelopen eta ordun ba pixka etorrekin jokua iteko ordun gaude ba peskanoan mozorroekin eta ba hoi hola horrekin jokatzen. Salatzeko pixkat. Hoi da gaina itzaki horrekin bagenekin gustingo geinala eta xira jarrita ba. Ezin hobeto. San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babestu du.